Abenduko lehen asteburua sarmangarria bezain berezia da. Euskararen nazioarteko eguna ospatzen dugulako. Non? Herri guztietan, baina bereziki Okondon. Euskara ospatzeaz gain, ze deialdi ditugu? Larunbatean tailer pilo bat. Errusiar brodatze tailerra. Autodefentsa feminista tailerra. Kosmetika natural tailerra, Gabonetako tailerra eta txokolatada. Eta jena tailerra. Laudion, Milpiripil eta Malkorra mendietara irteera. Hemen faktorian emakume sortzaileen azoka eta herrigunean musika poteoa eta urkijoka joi. Orozkon herri batzarra eta film palestinarren emanaldia. Amurrion Olat Salvadorren kontzertua duzue. Igandean Jon Pagazari omenaldia. Laudion Artziniagako nesken topaketa. Amurrion txipi-txapa ibilaldi partekatuak. Eta Araban Zuzero jinkanaren aurkezpena. Orozkon pilota nagusi. Banakako txapelketa eta emakumeen Master Cup. Eta zinema eskaintza zabala, Gaua filmea, Akelarre taldearen dokumentala eta gehiago. Badakizue, igandean Okondon elkartuko gara eta euskara aktibatu ahoan eta bihotzean. Gogoratu, info gehiago lortzeko nora jo behar duzuen, Aiaraldea webgunera.